Aurginelarik gure zapatak ziren ametsen oinarri, zola gastatu punta zikina ta zintzilik bilokarri. Artean lotzen ez jakiteak eninduen jartzen larri, eskerrak zure eskua bilak topatzen intuen sarri. Oroitzen zara nola zapatak lotu oitzen izkidan lehen, zalantza daukat orain zureak askaturiko te dauden. Azken aldian koadrilatik urrundu zara nabarmen, ta areazko ordularia irauli egin genuen. Nik erloju bat erregalatu nizun ohartu zintezen, nola area aleak beti goitik behera doazen. Azken aldian zure jarrera zijoan gizan hain zuzen, baina erlojuko area ura basamortu bihurtu zen. Ta erlojuko area ura basamortu bihurtzean, zure lorratzei ies egiten saiatu zinen funtsean. Baina lorratzek zuri jarraika segi zuten urruntzean, eskerrak itzal batek lagundu egin zizun iluntzean. Itzalak inoiz lagundu arren minere egingo dizu, ez jakitea nahiago duzu ala ere badakizu. Gaua konplize bihurtu zaizu, beraz lasai lo egizu, baina berriro izango zara egun sentiaren izu. Egun sentian itzuli zara zure lorratzetara so, zapaltzen duzun itzala ezin baituzu lurretik jaso. Gutxien uste duzun unean egingo dizu eraso, gugan heltzear zauden unean lehenagotik akaso. Inoiz eraso egiten badu hasi zaite karrasika, gure laguntza behar baduzu izango duzu betita. Ta ez lotxatu zure burua inoiz ahul ikusita, guk ere itzal bana daukagu zapata zolei josita.